ikusgarritasuna, ikusezintasuna, asko hitz egin da gure artean honi buruz, eta esan da, eta esaten da, maiz hori ote den euskal kulturaren problemaik handienetako bat. Gero eta gehiago sortzen dela, kalitate handiko sortzailea dela, kalitate handiko liburua, kalitate handiko diska, kalitate handiko pelikulak, kalitate handiko antzerkiak, baina ezkutuan bezala joaten ote diren ez askotan. Plazak behar ditugula, plaza zabalak, eta plaza txikiak ere bai, izkina guztietara iristeko. Azoka da plaza horietako bat. Baina zein da euskal sortzaileentzako Bilboko plaza esaterako? Zein da Iruñekoa? Eta plazara joan da ere, gero horkoa zabaltzen ez bada, eratzen ez bada, zer? Plazaena oso adibide ona da, Andoni Egaña aurkezteko. Gutxi ongo dira bera adina plaza zapaldu dituzten sortzailek. Eta esango nuke gutxi geratuko zaizkiola ezagutzu gabeko plazak Euskal Herrian. Eta berak gaina beti defenditu du plazaren inguruan sortzen den harreman hurbila. Lotura hori sortzaileen eta entzule ikusleen artean. Asizko Urmeneta berriz, plaza txiki baten ondoan bizi da, Oztan, Baxenabarren. Bera ere kalean ibili zalea da, plaza txikiak maite dituela esango nuke, baina aurten gainera, bera o beak ordezkatu dezaken marrazkilariak edo protagonismo berezia hartu dute. Plaza atera dira, ia nahi gabe, dela Charlie Hebdoren kontrako atentatuaren kate luzearekin, oraindik gaur egun bizi duguna, eta gurea ekarritaz, H28 aldizkari satirikoen plazatzearekin, ez da? Beraz, sarrera txikia hori da, lehen galdera edo lehen tantxoa jartzeagatik, lehenguan Igor Elortza, Durangarrak horrela aurkeztu zuen bere burua esan, nonbait lagun artean esan zioten, bai, hau, Igor da, ez dakit noren aita, oso ezaguna da Durangon. Beraz, pentsatzen duzu ere gertatuko zaitzula batzutan oso ezaguna da Zarautzen, oso ezaguna da Oztan edo, baina oso bisibleak, esparru edo toki batzuetan, baina beste askotan ikusezin, ez ezagun, erabat ezkutuan bezala. Zuen ustez, zerk agintzen du muga hori? Zergatik zaete toki batzuetan ikusgarri beste batzuetan ez, noski euskera hor dago, muga hori dago, baina zuen ustez nahikoa zabaltzen da euskeraz egiten dena herri honetan? Bueno, ez dakit, nik ikusgarritasunari buruz pertzepzio askotarikoa daukadala esango nuke. Gauza da euskal kulturgintza bere zabalean hartuta, beste bat izan liteke bertsolaritza, beste talaia bat izan liteke neronena, ni neu. Eta alde hortatik, hurbilenekotik hasita, ezagutzen dudanetik hasita, bertsolaritza eta ni neu nahi bauzue. Nik ikusgarritasuna esan dezaket jasan gehiago egin dudala eskaz sumatu baino. Garai batean neu ere harritu egiten nintzen zonalde ez bereziki euskaldunetan eta jende erdaldunaren artean ere nola ikusia nintzen, alegia. Min ematen zidan el bersolari horrek. Zer eta el bersolari hori esate izun. Tu eres el bersolari esate izun bati uno de ellos, da erantzun bakarra. Ez dakizu gehiago, ze esan. Ikusgarritasunaren aldetik ikusiak bai baginen edo banintzen, besterena ez baitak itain beste. Baina ikusgarritasun hori axalekua da. Bai elbersolari esaten zuten hoiengan, eta bai askoz gehiago ezagutzen dautenengan ere. Axalekoa da, nire arpegi ezagutzen dutelako, nire izen deiturak ezagutzen dituztelako, baina segurazki nire obraren arrastorik ez daukatelako, bapatekoa obra deitu badaiteke behintzat, edo bapatetik kanpora egiten dudan kultur lanaren arrastorik ez daukatelako. Ez daukatelako arrastori nire bizimodua zein den, ez dakitelako zenbat plaza egin behar ditudan bizi ahal izateko,
ez dakitelako axalekotik sakonerago ez erre. Eta orduan, bai, ikusgarri bai, baina ikusgarri axaleko sentitu izan da izela ni neu. Bertsolaritza, bertsolaritza ere ikusgarri xamarra dela suposatzen dut, baina euskal kulturgintzako beste arlo batzuk askoz ere toki ospel eta itzalagoetan daudela. Zure ikusgarritasuna, zure lanaren, galdetzen duzu denean, ikusgarritasuna ez zure hortaz ari naiz, zuek egiten duzuen lanaren proiekzioa eta... Bai, nahi bitxia egiten zait, hizkuntzaren inguruan ari garela eta ikusgarritasuna aipatzea. Hizkuntza izanik, beharko genuke behar bada, entzungarritasunari buruz behar bada. Nik uste ikusgarritasun eskasekoa garela, azteko anfitrioiak ez garelako behar bada gure etxean berean ere bai. Erran dute, bakigu, bersolaritzatik, elbersolari, autu bat egin dugunok, zen oraiko egunean euskaraz kreatzea autu bat da, zoritxarrez erran dezago. Auto hori egin dugunok badakigu, ezkarela erran bezala anfitrioi gure plazan. Eta ibiltzen garela, ibiltzen gaituztela ere bai, han hemen kuota bat betetzearen, euskararen kuota, nafartarren kuota, iparraldekoaren kuota, emakumearen kuota. Horri esker bizi gara neurri handi batean, asko gustatu zaidak, Andonik eta Ikerrandukana, jende horrek behar da ez dakiela zenbat plaza egin izaten dugun urtean bizitzeko. Denetari da, kreazioa da, bada ere bai hortatik bizi nahi izate bat. Orduan hori nik entzungarritasuna. Atzo, Agustinoetara eta joateko, karrikan egin dut inkesta improvisatu bat, non zeuden, edo San Agustin, non zegoen San Agustin, eta 3 jenderi galdetu, kasualidadez, igual 3 ziren kaparrosokoak beharra da, edo, baina Agustinoan non diren, sigues todo recto, eta gero ze urbilda, tienes ahí al lado y tal. Horren, Durango batean 2015ean eta, ze hilbanatua dugun dena, eta nolarran, hor badira zergarrik nolarran, entzungarritasun gutxiko jendea garela, galdetu Michiganen zergatik mojaukera ez den entzuten, hor badire arrazoi historiko, militar batzuk, geopolitikoak, eta hemen ere, nik uste hortatik abiatuta saiatzen gara, imposiblea gauzatzen egunez egun, baina objetiboki, normal da, gehiegi entzuten da, gehiegi entzuten gaituzte, ez dakit, hori sentitzen dut nik, Durangoko azoka batzutan, Durangon bertan ere ikus zin xamar bat ote den ere bai, ezta? Bai, eta atzo barkatu anekdota bat, ni nola karikatua gilea nahi zen, orduan beti karikaturak, balio handiko goza izaten dire, behar bada ez armatzeko teoria bat, baina flash gisa, atzo eman diate pantailazo bat eta erakutsi ETB-en aste honetan agertu den, ez dakit ze berri zen, eta peko banerrean agertzen zen berri bat Koldo Micheleta buruz. ETB bat ez dosean, ETB batean, gaur egun, izen ezaguni baldin bada jende guztiaren artean, KM, Koldo Michelena, norbait dela erran genezake, oraiko egunean norbait dago ETB-en lanean, ez dakiena Koldo Michelena izan denik ere, eta Koldo Micheleta agertu da astontan ETB-en. Nola? Haupa. Eskerrak euskalduno badugula beti fede bat superitxua beti, bestela ninkietatzen hasiko nintzen. Zen, herri normaldu batean, Biarramunean, banerra idatzi duena fusilatzen da, eguzki ateratzearekin. Hemen ez, hemen jiji, eta aipatzen da, tertulia batean aipatzen bada, barkatu, Ez, biak sortzaileak zaete, baina biak ere eragileak ere bai, nik uste ikusten duzuela kultura irabazi beharreko eremu bat bezala, ez da, eta partei eta sortu zenutenean, bere garaian, eta gero H28 oengoa, eta saiatu zaite beti euskal marrazkilari batuko dituen espazio bat sortzen, eta harreman batzu sortzen plaza bat azken fina, ez da. Eta Andoni zuere antzera, ez da, bizkate
beken eta bota zenun bertso hori, oain, holtzatik jaitsiko naiz, eta aulkiak jarriko ditut, ezta? Zait, Euskal Herrian txapel gehien dago zituen persona, aulkiak jarri behar ote ditu, zer ematen dizu horrek? Zergatik jarri behar dituzu? Interesgarria izan zen orduan gertatutakoa. Nik azken txapelketan parte hartu nuelarik hori kantatu nuen. Behia jeiztetik eta bera jetxi eta aulkia jarriko nituela beste bolondorrez aritzen diren askorekin batera. Eta edabideak olakoak dira eta punta horrixe heldu zioten eta espektakulo bihurtu nahi izan zuten nik normal egin nahi nuena. Eta orduan azken txapelketan ni parte hartu nuen lehenengoan aurreko astean, finalaren aurreko astean, edabideak asistitzaizkidan deika ia ze ordutan joan behar nuen aulkia jartzera. Hori etzen notizia. Nik hori beste elkarteko lankide batzuekin egin nahi nuen lana zen beste gabe. Eta orduan, erabaki genuen, esatea edabidei enintzela joango. Zahartutan nengoela eta enintzela joango. Eta, pakean utzi ninduten, da gero joan egin ditzen, haien iskutuan. Eta eskatu genuen bakarra izan zen, kidei argazkirik ez egotea zila jartzen ari nintzanekoa. Baina pentsa, zenbateraino bihurritzen diren gauzak, zenbateraino edabideak asalekoari heltzen dioten, haien zan notizia zela Andonik aulkiak jartzea beken. Hori. Enuela egingo esan eta egin nuen. Gutxi gora bera politikan gertatzen denaren justu kontrakoa. Nik uste garrantzitsuena hala ere, nik guretik hitz egingo dut eta etorkizunea begira eta bar da. Nik uste dut Bersozale elkarteak 30 urte badara eta euskal kulturgintzaren ikusgarritasunaz enaiz gai oroar halako direktriz batzuk emateko, baina Bersozale elkartean nola jokatu dugun badakit. Eta, Bersozale elkartearen orain dela 30 urteko helburua zen bertsolaritzaren aitzineratzea. Helburu hori bakarra. Modua autoeraketa. Eta oinarriak transmisioan indarra handia jarri, sustapenean ere saiatu, eta jakintza ikerkuntza mailan ere ahaleginak egin. Eta, gure bertsolaritza aitzineratzeko proiektu horri autogestioaren bidez 3 oin horiek jarri genizkionean automatikoki hasi zen herrietan sare bat sortzen, bertso eskolena, eskoletan bertsoa ikasten ari ziren neskamutilena, bertso antolatzaileena, bertsolariena, eta orduan gure ikusgarritasuna ziurtatu du gure proiektu autoeratu eta zabal horrek. Egia da gero garaian 4, 5, 6 aurpegi izango direla ikusgarri, baina aurpegi horien ikusgarritasuna entzungarri bihurtzen duna Euskal Herri osoan apurka osatu dugun sare hori da. Nik uste dut ikusgarritasuna oso gauza zabala dela eta urte askoan landu beharrekoa. Ez dait, narrazkilarien sortzaile sateliten kuadrilla zaeten horiek, landu eragile pixkat ibili behar izan duzu horrela bai, ez da? Ez da berez datorren zerbait zuen kasuan? Gure kasuan, nik errantzake, gure lana oso bakarlari lana izaten dela. Orduan, netako personalki plazerra izaten da elkartzea talde batean, gauza kolektiboak antolatzea, esposizioa direla, edo fantzine badela. Fantzinea gure garaian, hemen jende gazteari esplikatzeko zertzen, garai preinternatiko hartan norberak egiten duen fantzinea marraztu, fotokopiatu, grapatu, banatu, saldu, erosi, irakurri, eta hori zirkula izten zen, ez? Eta netzat beti plazer bat izan du. Gero behar da kondenatua gaudelako, baina niri kontrakultura erranten albaldin badu, nahi interesa zait, eta interesa zait ere bai mundu underground hori.
behar bada oso lotua dagoena komiki historioari, baita ere, erran bezala, euskarari ala beharrez. Horran, gure munduak baditugu, batzutan oso zaila da, deskubritzea Pamplona barnean Iruñarik baden ere, Iruña underground bat da, alfombra apean edo aipatu dukik, beti tapiza pixkat altxatu behar da, eta, bueno, azkenean, edo olakoa garelako, oso gustora sentitzen gara, alakoetan ere. Orduan, plaza bat sortzea, plaza underground batean, konbokatoria fotokopiatu batzuen bidez eta hola, niri interesa zait. Eta plazer batenetako. Iruñarekin nahikoa da, Pamplona ez duzu behar? Oraiko egunean nola, naizen hor Ze jenden gana iritsiko nahiko zenuketa iristen ez zaretena, ez da? Bueno, beste karikatura bat ekarri dut, eta barkatu horregatik ere berandu iritsi nahi, bueno, ez horregatik baina, eta naizerako momentu batez, autora hartzera, bueno, pues, ik presentatzen nauk, Oztan, baxena forran bizen, komikilari bat, baten plantan, orban, ongi, nik ez dute beste, nolarran, beste kurrikulum handiagorik edo behar, bai, hor bizi naiz, eta hortatik ere bizi naiz ere kuota parte bat delako ere, bai ez. Eta horren, errateko Euskal Herri honetan, zen askotan ere, nahi pixkat molesto egiten zait, bai, han, eta eske hemen, eta ez, eta zuek, eta hangoak, eta ez, gutasuna netako hortatik hasten da, politare behi Andonik aipatu duena, eta aipatzeko beste anekdota bat, Oztan, Andoni momentuz ez da etorri, bueno, komitatu ez dugulako, baina Maialen bai egontzela, eta Maialenekin, hor poteoan eta hola, eta gero gauza nola izendatzen diren, eta bai, hor zuekin zen neskato hori ez da Espainiako telebizionean agertzen, ETB Espainiako telebizionea baita iparraldean. Eta errealitate bada, eta Espainiako koplakarien artean ez da txapelduna Espainiako koplakariak. Orduan, bueno, ongi da, nahi Durangora etortzea, beti vitaminak eta da, baina egunerokoa oso gorra da, Pamplonan, edo segurazki Zarautzen, edo Durangon, ez? Eta orduan, aurkitu nahi nuena, eta behar da, nola, nien naizen oso arpidetua, baina den egunean taberna batetik lapurtu dut, eta besterik gabe errateko bada kuadernoska bat, hemen, kuadernoska bat Ibask. Eta orduan, nola, ni Iruñan oso ongi sentitzen nauk. Pamplonara igual ez iritsi nahi. Nola tratatzen duten Peibasken Euskal Herrikook. Orduan, igual ez da hau, bai. Les enfants chanteront tout en basque. En basque, agertzen da, baina informazio guztia dena endaiarrak sur le podium. Endaiarrak, joder, es como la villera de los gurasos del herrialde, ez? Ez kara espainolak, baina espainolak gaituk. La kapzin, joldi, Ostibarre, erdi Xibero Telebista, baina, une de prezioz, medio bat, frantzes utzean eta ibiltzen dena, baina izena du Xibero Telebista. Badu bere kuota ere bai. Eta egia eta hartzen duzu, eta egunerokoan errateko, eta agertzen da hemen tipo bat, txapela batekin, eta ohartzeko Pei Baskean garela. Nik ez dut iritsi nahi hortara. Ni Euskal Herrian eroso nauk. Ni Pais Baskora nik ez dut iritsi nahi. Eta Pei Baskera ere ez. Bueno, guk nola bersogintza beti... Behar bada beste modu batez formulatu daiteke bai. Plaza handiak edo plaza txikiekin nahikoa da. Bueno, bi kontu dira. Lehenengoa Asiskok aipatzen zuen hori eta bar, guk bersogintza beti euskaraz egiten dugu, ez dugu planteatzen beste hizkuntza batean egitea, ez da. Bueno, alde hortatik ez daukagu dudarik, ia autua ere ez daukagu hainbesteko meriturik. Baina bai, gure belaunaldiaren, oen dela 30 urte hasi ginenen obsesio puntu bat definitu behar banu, esango nuke zabaltzera jotzea izan dela.
1982an Amuriza hasi zenetik zabaltzera jo izan dugu beti. Eta, esaten dugu, 8ko handia eta 8ko txikiaren ondoan illa 8ko zabala ere asmatu dugula. Gure zabalpena izan da, bai edabidetara, bai plaza handietara, bai plaza txikietara, baina beste bi norabide ere garrantzitsuak uste dut. Eta da, bat, guk egiten dugun gauza bera egiten duten beste kulturetara zabaldu gara, guk egiten dugun gauza bera beste kulturatan egiten dutenen gana. Eta ezagutu ditugu kubarrak, edo ezagutu ditugu Sardiniakoak, edo ezagutu ditugu katalanak, edo menorkakoak, edo argentinoak, edo mexikanoak, ez da? Interesatzen zitzaigun guk egiten dugun gauza bera beste kulturatan da beste hizkuntzetan egiten dutenen gana hurbiltzea, batetik. Eta bestetik, interesatzen zitzaigun baitare, hemen gure eskerrezkui bizidian erdaldun hoien gana hurbiltzea ere. Bi norabide oso diferente, guk egiten dugun gauza bera beste hizkuntzetan egiten duten kulturetara hurbildu, eta gero, hemen Euskal Herrian bizi eta baskoak izan da, gure eskerrezkui bizidian hoien gana ere hurbiltzeko ahaleginak egin izan ditugu. Zabaltze prozesuak izan dira, plazak irabaztearenak. Etorkizunean bersolaritzatik, bersogintzatik behituta, bersolaritzatik hobeto esan da, nik uste dut zabaltze prozesuek eman dutela berea, eta segurazki sakontze prozesuak etorriko direla. Batez ere bersolarien eskutik eta bersogintzatik abiatuta. Baina hori ez dakit intuizio bat, baina ez da. Nik uste dut zabaldu egin garela. Edabideak aipatu dituzu, eta edabideak, aipatu dituzu, eta edabideak dira, askotan esaten denean, nola zabaldu, nola edatu euskal kulturaren ematen den hori, edo mari hori, edo incluso plaza bea ja badirela edabideak, ez da, eta askotan esaten da, hor badagola sabai bat, ez da, ez dela iristen edabidetara, edo, ez da, erdal edabidetan ari ez. Ikusten duzue hor ematen den euskal kulturari ematen zaion tokia dagokiona dela, askoz txikiagoa, eta euskal edabidetan ematen dena kuota horiek eta ondo ikuste dituzu ez, David? Improvisazio totala, ustez, hemen jai daukagu, iritsi garen hortara iritsita, entzun nahi ez duenak, ikasi izan edo nahi izan ez duenak, etola, ez bada ala beharrez, ez bada behartzen, ez du eginen. Orduan, nola erran, gure marrazki bizidun filmarekin eta ibili garela, soseske, atezate, eta zenbat aldiz entzun dugun, Pamplona hortan, es una historia muy local, no? Eta horren alakoetan, beti norberak ateratzen du erudizio hori, todo azienekoa, erran ez eske Afrikan, erratute, kontaidazu historia universal bat, kontaidazu zure herri txipiko edo zure aldiriko ipuin bat. Zergatik nahi dugun denok Kaliforniarra izan nazioarteko izateko. Zain xuxen ere, behar bada, kontatzen baldin badugu ongi kontatu nahi duguna, behar bada nazioarteko bilakatzen alda. Orduan, zenbat aldiz, erran bezala, Kaja Navarran, eta hola, elkartu gara Kaja Burgosekin, Kaja Canarias, eta ez dute ulertuko, una cosa en basko, eta, badire azpitituloak, ez dakizer, nazioarteratzeko egiten dugun alegin bat, eta ez dago interesa. Eta alakoetan norbera oso arro sentitzen da nazioartean saririk bilduzkero, eta gure kasuan izan zen, sari bat, lehenbiziko sari bat nazioartekoa, bigarren sari bat nazioartekoa, lehena gainera ezagizzer, eta hoiekin itzuli ginen gero, Kaja Navarrara, baina Kaja Navarra jatzen existitzen, ze pena. Baina, ala ere, existitzen balitz, ez zuten entzunen, ez da, el basko ez palios, eta gainera lokalista da, ez du gaindituko, eta diaren Navarra edo zidoest, zen paperra batera dut,
Hau da, eguneroko Biblia, hemen den bezala, pues, el correo edo erran bezala, el diario Vasco, eta hola, eguneroko Biblia, Euskaldunen gehiengo handi baten dako hau da eguneroko Biblia. Tan horrekin, jazta, kuota hori gainditua, pilula hori jan eta aurrera. Gehiago, nik ez dut amesten. Ordan, amestu gabe, baina erran bezala, nazio artean, behar bada, bide bat badugu, baizuek egiten duzen bidea, sardiniarrak, bestea, zaizer, bai, komplejo hori gabe, Espainiako merkatua, ez interesgarria egiten, gainot, pensa, non dagoen Espainiako merkatu horreko gune, da, agertzea, beti badugu behar da komplejo hori ere, bai, jo, eske Islandian, literatura, ja, zen bidea, bai, jo dezagun behar da hortara, herri txiki bat, kultura potente bat, merkatu modesto batekin, bueno, kontatu. Hemen erdalmedioak ez, ene ustez ez. Nere ustez ere, hemen erdalmedioek hoi bai jotzen dutela asalaren asalera edo erpinaren erpinera. Ez dut, Euskal Kulturgintzako gauza gutxi batzuk bakarrik azalduko dira erdal edabideetan eta izen gutxi batzuk eta arpegi gutxi batzuk. Beraz, erpinaren erpinera jotzen dute eta asalaren asalera. Nik novela bat idazten baldin badut oso posible da erdal edabide bakar batek ere ez deitzea ia nire novela hori zertan den jakiteko. Oain hori bai urtero deituko diate que le van a traer los reyes enkuesta asaleko bat egiteko. Hori da egoera. Eta Euskal Edabidetan berriz, bai, igual kontrako alderoa ere argenezake, Euskal Edabideetan kontrako alderoa ere bai, nun dena den kultura eta dena berdin informatu behar den, eta orduan sekulako zurrunbilua sortzen da, gauza pila bat daukagula erakusteko. Eta kultura mailak ere, nien nahi nor zure etxean sartzeko, baina kultura mailak ere bereizten hasi beharko dugu ba. Dena da kultura. Zer eta gainera parte hartzaileetzaren izenean flash movie bat kultura da. Eza poema bada kultura. Flash movie bat Donostiko hondartzan 300 gaztetxo bildu eta goitik argazki jatea aldalako ateatzea biosformarekin, niretzat hori ez da kultura. Barkatu batzu mosaiko egin zenuten ontzako. Zan nahi bilaldi edo bide. Ados, tuteran antolatu zuten pimiento eguna. Eta, nola pimiento eguna? Jo, eski, alenbiziko urtea izateko, jo, eski, piper eguna ja gehiagi zen. Horan, poliki. Adi gara, jo, oso ongi. Andoni, ikerrandukanaekin alde batetik ados, zurrunbil hori kriteriori gabekoan, Pamplona hortan, euskaraz, eta beti karikaturan, ari naiz, ez dut estudio hori demostratzeko, ez karikatura bada. Garai batean bederen, euskal produkzioa ekartzen zenean Iruñera, horran blokea joaten zen. Eta ni blokaren parte eta oso konten. Baldin bazen oskorri zena, baldin bazen Sutagar, baldin bazen, horran batetik gozada bada, nola erran, bai bada, inkondizionaltasun bat. Euskaraz den baina eskia gauza da folka eta bestea da jebia eta euskara da pimiento eguna, ez? Oso ongi. Batetik oso ongi dago, baina bestetik ere realitatea da oso dudosoa, ez? Ze kulturarekin nahi dugun gure burua parekatu ere bai, Andonik erranduena. Gero, euskal medioetan batetik badela inflazio bat, edo sobrevalorizazio bat, edo denakor, baita ere, behar bada, edabidei dagokien ezaugarri bat baita, asala ere bai, asal totala. Tardan igual, elketamen atre los reyes, no? Baina olentzerok zer ekartzen alduen. Behar bada, ez dute Andoni hartuko, eta orain jakinek egin duen bezala, jarri eta pixkat goxoan, patxadaz, gauza pixkat arakatu gehiago, aztertu eta sakondu. Hori ere bada, ETB bat eta bar, oso gauza, ez dakit, nik faltan botatzen pixkat, ez hortzlearena, baina pixkat arakatzailearen lana. Erdal edabidetan batzutan galdetzen zaienean,
izan dute, nik behin baino gehiagotan entzun dut, eske oso kultura jasoa da, oso trinkoa, oso ideologizatu, oso aspergarria lehia. Eta hor, jendeak nahi dula beste gauza batzuk, eta hori ez dutela topatzen. Euskal kultura. Ez tegit, aitzakia izango da, segurazko. Egia da, jijiji, jajajako jendarte batera eraman nahi gehituztela, eta jijiji, jajaja hori gutxienez ona balitz, ondo. Baina jijiji, jajaja hori ona ere ez denean, eta horrek bideratzen duenean gure kulturgintzaren aitzakia, edabidek lortzen dute hori, edabidek lortzen dute edukia gutxitu eta... Bai, gauza bera. Horre... Behar bada, zuek, barkatu, bertsolariek eta komikilari behar bada partekatzen duzu hor kulturaren esparru hontan, juglarren punto bat, bufoie ere bai, satirarako aukera, erregeari edo lehendakariari esango jona jauna biluzi zaude, ez da? Ez dakit nola ulertzen duzuen zuen lana euskal kulturaren barruan. Eroso zaudeten jarriko bagenitu mail batzuk eta ondo tratatua sentitzen zaten alde hortatik eta... Bai, bueno, egia esan, ni bersolari bezala esan dezaket, ni nahi dudana kantatzen dudala aldudan tokian. Eta alde hortatik libre sentitzen naiz. Zate baterako kultur proiektua Bersozale elkartean esku dagoelako, Bersozale elkarte horrek ez duelako eraginik bersolari bakoitzaren sormen gaitasunean. Hortan eskubide osoak ditugu eta gure ahalmen artistikoaren arabera lor genezake bufoi funtzio hori hobetoxeago edo okerxeago egitea, bai. Satira ondo ulertzen da Euskal Herrian? Orokorrean munduan, nik erran ezake, norberak du ere motxila konplejuz beterik txikitatik. Momentu jakin batera, pixkat iritsita, estentza igual arintzen edo igual berdinago zaizula, baina karikatura munduan ibiltzen garenok, zuei ere gauza bera, seguro, bersoafarietan eta barretan, noraino atakatzen alda parean den hori, mindu gabe, baina baita ere, Augsburgotar bati egiten zaion erretrato, zaldi gainean, superairos, eta ez, alopezia hor da, hortzak hor dire, sudurrekakoa hor da, arte bat da, nire ustez, ez arte formal bat edo nola erran, arte bat da, bazilatze hori, konplizidadea lortu, mindu gabe, zauritu gabe bat ere, eta alare gezurrik erran gabe. Hau polaroid bada, baina polaroid distorsionatu bat. Hoi, jo, nola norberak ikusten baitu bere burua, beti hola, ez dut ikusten gure burua hemendik. Edo hemendik, oso ingratoa da hemendik ikustea. Eta alako eta erraten dugu. Bat buru soila dela konturatzen da, holako argazki bat. Ateatzei jotenean, esate duzunean, bat hau zein da? Ostra, ni nahi, egia da. Terrible, hau. Bai, momentu hori izaten da. Nien nahi zolakoa, bai. Bai, klaro, jo, eta papo hori, ez que hemen dijo, Kristin papoa, nondik ikusten den. Orduan, hori gaina, ez bakarrik foto, baina gaina foto ja pixkat distorsionatua. Espezie garen aldetik oso gauza erakargarria da, adibidez, norbaitek egitea Andoniri, eta horren segurazki Andonien kuadrilla hor onda, eta gaina animatzen, bai, egin hau zen, behin erori zen ez dakizer, eta hola. Eta norberak, ez. Baina gero, Alberto hori egin dugu edo neri norbaitek, eta ordan oso fenomeno, euskal kulturan, munduko kultura guztietan bezala, noraino egin bufoia, baina erregeak egin gabe burua, ez? Arte bada. Hornik bereziko nuke, bersolariok eta asiskore bai, zuzenean aktuatzen ari den haietan. Gu hangauden tokian, alegia, gu presente baldin badaude, geure burua defenditzeko aukera daukagu. Eta orduan, adarra jotzen hasi eta min ematen baduzu, momentuan barkamena eskatzeko aukera ere badaukazu esate baterako.
edo motz ari bazara, pixka ziritsuago aritzeko aukera, han baldin bazaude. Edabideek hori ukatzen digute. Bertsolaritza izango da adibidez, ikusgarritasunaz ari garen ez, bertsolaritza izango da euskal kulturgintzan arlo bat, 1982-83ko aparraldi haren ondoren, hitzetik hortzerak sekulako ikusle pila bildu ondoren, esan gendunak, ipa frenatu dezagun, guk ez ditugu ikusle gehiago nahi, gu programa on bat egin nahi dugu. Eta programa ona deitze genion kontestutik ateratzen denez bersoa gehiegi aterako ez zuen programa bat. Testua gehi kontestua bai eta bersolaritza. Eta kontestua aldatu ezkero, goizeko 3etan sozietate gastronomiko batean graziosoa dena, eguardiko 12etan izan liteke repelentea telebistan. Hauskortasun hori badu bersoak. Orduan, guk 83an geuk erabaki gendun, ez dugu edozein preziotan telebistan segin nahi. Ikusgarriegiak ez dugu izan nahi, eta are gutxiago berrikusgarriegiak. Eta dena errepikatzen zuen da. Orain badago, arazo hori esate baterako tokian tokiko telebistekin. Pixka segitzen baldin badituzue, toki batzutan programa bera behin da berriz emate dute, eta horrek mesede egin beharrean euskal kulturari, kasu honetan bertsolaritzari, nik uste kalte egiten diola. Eta orduan, gauza horiek oso ondo neurtu beharrak daude. Ikusgarritasuna bai, baina esentzia galdu gabe. Eta birrikusgarritasunak esentzia galtzera bazara matza, hautsi. Hori egin genuen. Ikusgarritasuna neurri baten bai harreman eukitzea sortzaile eta konsumitzaile artean, jakitea iristen dela, eta zuen kasuan, da behar bat zuek ere, eskate igual plazako gauza egite dituzunean, asko ez da egite dituzuen, baina, zuen kasuan nabaria da, zuke esan duzu inoiz, suertea handia izan duzuela, kamerin hori gabe ibiltzea, bukatu saioa eta zigarro erretzeatea eta jendekin etengabeko harreman hori. Eta adiz, poeta edo idazle bati Durango etortzen denean da bat hurbiltzen zaionean gustatu zaizure liburua, ze gauza handia den hori ez dagolako ituta, ezta? Horrek zer ematen dizue eta berra ez da zer kentzen dizuen harreman horrek hain estu izatea zuen kasu, hain ikusgarri izatea toki guztietan. Guk Durango moduko bat urtean zehar bizi dugu. Jendearekin sartzen gara aretora, kantatzen dugu eta jendearekin erteten gara. Orduan, konsumitzailearekiko igurtzi hori etengabea dugu. Hori jaialdietan eta bersoafari eta holako formato txikiagotan ukondo izaten dugu otordua. Orduan, 1000 gauza, 1000 anekdota, 1000 bitxikeri, 1000 zalantza konsultatzen ditugu. Guk Durangok duen bilgune zentzu hori urtean zehar bizi izaten dugu, eta alde hortatik suerte handia da. Bai zure kreazio artistikoari bide berriak bilatzeko jendeak esan dizuna entzun ondoren eta erabaki ondoren jaramon egin egoiz. Euskal Herrian badira evento kultural handi batzuk oso ondo zabaltzen diren nazioartean da orokorran erdal medioetan bai, noski, demagun zinemaldi bat edo BBK Live edo jazaldi ez da, eta batzuetan euskal sortzaileak hor egoten dira, zuek egon zaite duela gutxi jazaldian inguruan, komikigintzaren inguruan gauza batzuk egiten da hori, hori bada plaza, bada bozgoragailu handi bat, ez da, ez dakit, gehiago aprobetxatu beharko lirateken, edo deitzen dizuten ez dakit nola sentitzen zaiten pixkate protagonista edo jauregiko, lorategiko papagaio exotikoa. Bai, hortan berriz ere lehenbiziko galdera eman dudan sasi erantzun horren aritik, da norbera ezpada orokorrean, bizian, bizi lekzio bat laburra, efikaza, norberak behin biziko, seguramente, eta ez pagara probabilitate zientifiko guztien arabera, eta ez pagara kapable izateko protagonista gure bizian, ez dakit. Orduan, norbera sentitzea
ez anfitrioi bino, konbidatua, norbera ez sentitzea etxean, ni alakotan naiz etxean sentitzen naiz konbidatua tipo Ferrero Rocherren airagarkia bezala enbajadorean etxera, eta ni oso inkomodo sentitzen naiz olako harrera diplomatikoetan, ez dakit zer egin. Beraz, edo norberak montatzen du bere txabiskea, zuek egin duzuena, edo guken genuenan apartiden, edo H28an eta barretan, alakoetan ni sentitzen naizela oso betea. Orduan, agertzea ez dakize makrofestibalean eta ditu gaituztelako, deitzen bagaituzte, enteratzen badira bizi garela, deitzen bagaituzte, segurezki agertuko gara. Zeren, beti ere ongi etortzen zaigu, Andonik erran bezala, zenbat plaza egiten dugu, ze plazerra ez egiten dugu, ze kuota dagoen horre plazerra, bizi beharra, hortatik aterako den, lanbide bat hautatu dugu ere bai. Orduan hori, alakoetan ni ezer oso. Berriz, gure etxera etortzen zareten beste zerbait da, eta nahi gustatzen zait norbaitek konbidatzen delarik bere etxera eta sentitzea suelto. Eta horren berriz gauza etiketa eta hola, alakoetan gaizki sentitzen naiz, hori da. Bueno, guk izan dugu, zoria, ez dakit, ona edo txarra, jaialdi masibo eta entzutetsu horietako parte izateko. Bertsolariok jazaldian kantatu izan dugu behin baino gehiotan, Donostiko musika 15aldian ere bai, zinemaldian, alfombra gorritik pasa ginen, Larrize Bilbao festivalean edo ez dakit nun, ez da? Edo 7 Nobel saridunen aurrean kantatu den nik, beraiek gai jartzaile zirela. Bueno, orduan, bale, Amurizak esaten zuen, bersotan asko ibiltzeko gutxi pentsatu behar dek. Eta egia da, ezin dezu pentsatu toki horietan, Ferrero Rocherreko iragarkian bezala enbajadorearen etxera zoazenik, ez. Pentsatu ez, eta zurea egin. Eta zurea egin, gainera, baliatuz albaldin bada, zure sormen kapazidadean beste bideo batzuk harakatzeko. Jazaldira baldin bagoaz, zerbait berri egingo dugu. Eta zerbait berri egin behar badugu, aldan gehien arriskatuko dugu. Eta gero ikusiko dugu nola gauzatuko den berritasun hori eta arrisku hori. Baina idea horrekin joan, ez da? Plataforma horiek gure ikusgarritasunerako bezain beste, gure sormen prozesuen berrikuntzarako aprobetxatzea. Ez dakit. Lehen aipatu zu erdale Davidetan, uste dut asiskok esan dula, erdalidetan zero ez dugula asko espero behar, eta baina askotan esaten da ere bai, euskal kultura, euskal produkzioa esplikatu behar dela erdaldun artean, zikera erakartzeko, adibidez, Euskaren egunean, duela 3 egun, tokiko edabide egin zuten, tokiko edabide batzuk egin zuten, egun hortan dena erdera zatera. Zertako, eta behin publikazioak, goiena bat, edo esateko hemen gaude hau egiten dugu, eta ez bertsolarien nahi atentzio handia dituzien, beken lehen bertsolari txapelketa nagusia egin zen lehen urtean, ETV2an eman zituzten bertsoak, eta Jon Sasuak esplikatzen zituen, edo erdeaz esplikatzen zuen, ez da? Horre ze joku daka, edo ze bide daka, 2005an izan zen, uste dut, bekera joan ginen lehen aldian, eta hori Bersozale elkarteak erabaki genuen, hala izan zedin. Betiko Donostiatik Barakaldora gindua zen, horrek bazuen kultur asmo bat ere, etzen belodromotik bekera eraikin kontua bakarrik etzen, Donostiar zentrismoa puskatu eta Bizkaiko ezker ibarrean ere euskaldunak eta euskaldun berriak eta euskaldun izango direnak ere bazeudela reibindikatu nahi genuen, eta horrekin batera pentsatutako estrategia bat izan zen. Bueno, guk asko jaso izan dugu kalean, zer hori, baita igogailuan ere, Gasteizen adibidez. Oye, no entiendo nada, pero me gusta mucho lo que hacéis, oso, nahi genuen gurekin ezkerreskubi bizi dian erdaldun hoiei adierazi gutxi gehiago zer egiten genuen. Ez zitezela eror topikorik topikoenetan.
ikus dezatela adibidez ze gaitegiri kantatzen genion, ze gai azaltzen ziren txapelketa batean, eta bertsolariek ze argudio modukin erantzuten zuten. Nahi genuen, erdaldunak sentiz ezala zer den galtzen ari diren hori. Baina, hori behin egin genuen, beti ala egiten baldin badiegu, sekula ez dute euskara ikasteko beharrik izango. Eta bertsolaritza bada gauza gutxietako bat, euskeraz ez badakizu goza etzen dezakeena. Beraz, pixkat zera zena esatea, amua bota, behira, hau ite dugu, ya sé que os gusta, o dice que ya que dices que te gusta, ez da? Eta eman genien amu hori, baina ez diegu beti amu hori hauko zuluan jarriko. Ua izan zen, Jon Sarasua itzultzen, eta ez da ni behia geiztearena esan nuenean, ordeñarret zitzaion erteten, tirar de las tetas a la banca, hola esan zen. Iz batzu badia zailak gazteleraz, eta... Igual okerreako, itzulpena. Nola bota amua ekartzeko? Ja, horre, nik uste betiko, ez da nola erran behar den, baina betiko dilema edo, gero, bi gauza hor, Andonik arrazoi du, dudari gabe, zer egin behar den, zer egin beharko genuken eta hola, baina gero norbera nun sentitzen den gustora. Eta hortan ere, badire konzesioak, noraino segitu, militantzia, ez militantzia. Ni eroso etxan sentitzen nahi zapatiletan. Gero batzutan, Ferrero Rocherren gana, joan behar baldin badatola, baina gero eta gutxiago nik personalki izaten dut agertzeko Ferrero Rocherren etxean, ez. Baionako festetan, hori pensazina, Iruña batean, Pamplona batean, bersolariek egiten dutela festen hasierako bersoa, eta hor plaza jendez betea, dena txaloka, eta hola naiz eta eguneko, zen batek, seguro ulertu gabe, zero. Baina entzungarritasun, ikusgarritasun hori ikaragarria da, eta bersoari esker, eta hola. Gero ez da ametxe egin behar, Beken eta Baionako plazan eta unkitzen gaitu, unkitzen hau. Baina, hori, realitatea da, edo bihar sartzen dugu lege bat, Frantzian sartzeko bezala, Espainian sartzeko bezala, behar duzula erresidentzia permisoa eta hizkuntzari buruzko azterketa egiten beharra. Eta hori pasatzen da, Xuberoko lagun batek Iruña nahi duela instalatu masajeak emateko jende euskaldunen artean, ikasketa guztiak egina ditu, baina aritzeko Frantziako titulazioa Espainiara egokitzeko sekulako kalbarioari da pasatzen. Osa, erran dut, harritzekoa, eguneko realitatea hori da, ordan, ez da ametz egin behar, erran nahi dut, gure mundutxo honetan, Durangoko energiaz kargaturik eta etorriko garela berezen, norbera bere etxera eta hola, egunerokoan ez da ametzik egin behar, nire ustez, ni gustora sentitzen naizen lekuetan, egoten naiz oso gustora, eta batzutan zer egin behar den, zer egin beharko litzateken, baita, baina ni pixkat, garai batean, ibiltzen ginen radikalea entzuten asko, eta dena zen katixima bezala, egin dezagun, izan gaitezen, dena muguruzaren letrak, ez da, dena poliki, oza, kontatu, dena egin dezagun, gogoa baldin badugu ere, ez, nik hori fase honetan nago. Rocher netxea dena zo ikusiko askotan. Bueno, ia ordu, oraindik ez, baina laster ordu bete iteagoaz, azken galdea bat, eta kontu hartzazue gero izango duzuela aukera galdeak egiteko, beraz, txanda gero zuena izango da, nahi izan ezkero. Durangoko azoka hau, plaza txiki haundi hau, nola irakutzen duzue, nola ikusten duzue, irudikatzen duzue, mendik 5-10 urte barru. Izango da, berdin plaza txiki haundi bat, edo izango da plaza haundi txiki bat. Nire irudimen gehitasuna, batez ere aurrikuspen gehitasuna, ez da oso zentzuduna izaten, baina nik ez diot aldaketa hundirik aurrikusten, 10 urtean, ez diot, bere bidea egin du, 50 urteko bere bidea egin du, espero dut,
hemendik 10 urtera, orain daukagun dekalaxe hori ez egotea, ez da, euskara ezagutzen dutenen artean, eta erabiltzen dutenen artean, eta erabiltzen dutenen artean ere daukagun kultur, konsumo, kopuru hori, handiagoa espero litekeena, espero dut ezagutza, erabilpena eta kultur konsumoaren arteko koska horiek berdinduz joatea. Eta beraz, Durangoko azoka hau izango da, baina espero dut urtean zehar mugimendu gehiago egongo dela euskal produktuekiko. Ametsen alorrean ni Andonirekin bat. Gero ikusiz pixkat tiroaren trajektoria urte hauetan, segurazki trompatzen naiz gauza gehienetan bezala, baina atzo gala izan da inauguratzeko aurtengoa saria. Landalan, haundi egin da etorri da landakora. Bai, rotula gailbako hendik hemen sakela. Eta omen, beti ere, lehenbiziko aldiz, Gasteizko lehendakari bat, omen, egona dela zera ofizial batean Durangon. Atzo ala errandi date. Patxi López etortzekotan zela, eta hola beno, ez da etorri. Gero Ibarretxeri zerbait suertatu, Garaikoetxean nonbait egontzen, baina parafernalia gutxirekin, lehenbiziko urte haietan, hori normal ote da. Neri oso ongi etortzen zein, ere argumentuetarako zen da, herri ez normaldua, herri ukatua gara, herri zatikatua, herri broma bat gara, bizi gara beti besten itzalean, eta nahiko nuke amestu hori, eta baina botere, nire ustez, ez dakit, urte hauetan salmentarik handiena izan da la receta de las monjas del convento de clausura de no sé dónde. Eta izan da superventas, sarrein handiari kristen egurra eman diona, biderlau saldu dena. Pues ya está, bizigaren lekuan bizigaren egoeran bizigaren. Hola, nik, jake kontrakultura nagoen eta bufoiarena egitea dagokit eta hori guztia, edo egiten dugu errepublika bat eta lege bat eta behartu eta hola, egia, edo hau joanen da, joaten den arte, baina oso inkianka eta oso maingu nik ikusten dut. Nik ez dakitu hartzen garen, baina lausotzen ari garen kultura bat gara, lausotzen, lurruntzen, eta gure ametsei esker eta gure indarra eta gure militantzia eta mitxeleta eta hori, baina agurtzen ari gara, kreditoetan gaude. Eta ordan edo buelta ematen diogu, edo agur, nire ustez, beti ere. Eta urkulu antzen atzo. Eskerrik asko Asisko, eskerrik asko Andoni.